Imaginatu ama naturak animalia guztiak biltzen dituela eta bakoitzari esaten diola animalia berri bat diseinatzeko elementu bat proposa dezala. Ahateak dio bere mokoa dela honena. Kastoreak dio bere izatxa izan behar duela. Igarabak dio bere hankak direla politenak. Eta ingirak dio elektrizitate pixka basartzeko mesedez. Oioak dio erditzea ez dela ideia ona. Hobeto eurak bezala, arrautzak erruten baditu. Eta apoak proposatu du arrak pozoitsuak izatea. Zergatik ez dio ama naturak? Hementxe duzue. Galder naiz, Agur Arbasoak da, eta gaur ikasiko dugu zer den ornitorrinko bat. Ernest Nagelek nolakoa da saguzar bat izatea artikulua idatzi zuen 1974an. Kontzientzia eta pentsamendua azaltzeko saiakera bat da. Saguzarraren ekolokalizazioan oinarrituta. Gizaki gehienok ikusmena erabiltzen dugu munduaren berri izateko. Entzumena ere nahiko ona dugu, baina gure usaimena ez da txakur baten mailara iristen adibidez. Animalia bakoitzak erabiltzen duen zentzumena bere eboluzioaren ondorio izaten da. Satorrek ez dute ikusmenik behar. Gaueko animaliek entzumen ona behar dute. Zuge batzuek infragorritan ikusten dute. Temperatura beroagoa duten animaliak iluntasunean ikusteko aukera ematen die horrek. Saguzarrek ekolokalizazioa erabiltzen dute gauez. Abiadura handian intsektuak aurkitu eta jateko. Saguzar baten mundu mapa berak emititu eta jasotzen duen soinuaren arabera sortzen da. Saguzarrentzat mundua soinuaren bidez ulertzen da eta soinua horien oihartzunen bidez. Berez gizakiok ere egiten dugu hori, gai baikara soinuen bidez objektuak antzemateko. Baina ez da gehien erabiltzen dugun gaitasuna, gutxienez ikusteko gai garen bitartean. Ornitorrinkoak ugaztun oso arkaikotzak ditugu, primitiboak. Baina primitibo hitzak esan nahi du gainontzekoak eurengandik edo eurenantza dutenengandik evoluzionatu dugula. Bai, baditugu primitibotzat hartzeko arrazoiak. Narrastiek bezala zulo bakarra dute pixa eta kaka egiteko eta ernaltzeko. Narrastiek bezala arrautzak erruten dituzte, gure arbaso komunak egiten zuen bezala. Hegaztiek bezala arrautzaren gorringoa eratzeko geneak dituzte eta bitelogenina izeneko proteina dute. Eta ibiltzeko ere hankak tolezuta egiten dute, narrastiek egiten duten bezala. Ornitorrinkoak eta euren aide ekiznak monotremata izeneko talde bateko kideak dira. Monotremata hitzak zulo bakarra esan nahi du. Ugaztun guztien artean ezaugarri berezia dena. Gure arbaso komuna, orain dela 150 milioi urte inguru bizi zen. Jurasikoaren amaieran, dinosauruen garaia bete-betean zela. Gure arbaso komunak ziurrenik orain aipatu ditugun elementuak zituen. Zulo bakarrak, arrautzak errutea, gorringoa eratzeko genea eta hankak erditolestuta ibiltzea. Baina gure arbaso komuna ez zen ornitorrinko bat. Ornitorrinkoak ere 150 milioi urte izan ditu gaur egun den bezalakoa izateko. Ornitorrinkoak uretan bizi dira, maiz lokaztutako paduretan. Izkirak, intsektuak, arrain txikiak eta zizareak jaten dituzte. Urruger horietan zaila da ikusmenaren bidez izaki horiek aurkitzea. Beraz, nola eraikitzen du ornitorrinkoak bere ingurunearen mapa? Erantzuna hasieran aipatu dizudan ahate moduko moko horretan dago. Animalia baten mugimendua bi modutan detekta daiteke uretan. Alde batetik, bere mugimenduak ura ere mugitzen du, eta uraren mugimendua detektatu dezakegu. Bestetik, muskuluak mugitzeko bulkada elektriko txikiak behar ditugu, eta elektrizitate hori uretan transmititzen da. Ornitorrinkoaren mokoek mugimendua zein elektrizitatea detektatzeko milaka errezeptore dituzte. Eta igerian daudela begiratzen badituzu, metal detektore batekin hondartzan dagoen norbaiten mugimendua egiten dutela ikusiko duzu. Alde batetik bestera, etengabe. Ornitorrinkoak mugimenduak eta elektrizitatea aldi berean detektatzen ari dira. Uretan daudenean, sudurzuloak, belarriak eta begiak itxita dituzte, eta euren burmuinaren esfortzu guztia mundu mapa elektriko bat egitera bideratzen dute. Eurentzat munduak inguruko animalien elektrizitate indar ahul horien forma du. Harrigarria da, baina zientzialariek diseinatu zuten esperimentu bat hala zela ziurtatzeko. Uretan gamba baten izatza, 1,5 voltioko pila bat eta dagoeneko indarrik ez zuen beste pila bat jarri zituzten. Ornitorrinkoak nahiago izan zuen, aukera guztietan 1,5 voltioko pila. Ornitorrinkoek eta ekidnek gure arbasoen berri ematen digute, baina gure arbasoak ez ziren horrelakoak. Gure arbasoek ez zuten ziurrenik arren arteko lehia egiteko arantza pozoitsu bat belaunean. Gure arbasoek ez zuten elektrizitatea nabaritzeko organorik muturrean. Ornitorrinkoen, gizakien eta koalen arbaso komunak bazuen hala ere ezaugarri nabarmen bat. Esnea. Baina horren inguruan, hitz egingo dugu hurrengo bideoan. Hau gure arbasoa da eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu arpidetu eta eman like.
Hurren arte!